Bueno, ba, esan bezala, Eneko eta Xabi etorri dira gaur gurera, haiek Superaziz taldearen kideak dira eta disko berria aurkeztuko dute. Kaixo, arratsaldean. Arratsaldean, bai. Arratsaldean. Zer moduz? Ba, songi, oso gustara. Diska berria ja eskuen artean? Hori da, hori da. Ba, bainain, bari. Ba, ostiralean eta lehenu batean ingo ditugu diska honen bi aurkezpenak, ba, pasadugu uda osoa eta uda aurretik, ba, bari, bai prestatzen eta bai grabatzen, eta bueno, bazkenean ba, lan horren fruitua ba, hemen izango dugu. Ba, eta hori, bueno, ostiale eta lanun bateko... Aurkezteko irrikita, ne? Hori da. Iago gotxu. Hori da. Bihar Iruñean, ez? Subzuela? Hori da. Eta larun batean Tafaian. Hori da. Arkakusen plazan. Arkakusen plazan, hori da. Feriak direla eta bai. Tafaiako feria dira. Eta bietan sarrera librea izango da. Hori da, bai. Orduan ez dago aitzakirik. Eta nola sortu zen Superaziz taldea? Ba, egia esan, bueno, ba, taldeko hiruk beste talde batetan jotzen genuen, funkideak taldean. Eta bertan, bueno, ba, funky musika bertsoak egin genituen. Bertan, ba, nik, nitaz aparte, ba, Diego, ba, bezlari eta gitar jotzaileak, eta Pablo, basu jotzaileak jotzen zuen ere bai. Eta, bueno, ama beginen talde horretan, oso ongi zegoen, baina, bueno, azkenean, ba, zaila zen, ba, ez, ba, ongi kudeatzea, eta, bueno, azkenean, ba, ba desegitzen, ez, ba, beti erlazionarekin, baina, bueno, taldea, ba, desegin zen. Baina, bueno, ba, erlaziona mantendu genuen ez, ba, ba, Diegok abesti batzuk sortu zituen, ba, pixkat, ba, talde horretan egiten genuen estilokoak, eta orduan ba, nirekin eta Pablorekin harrematen jarri zen, ba, beste talde bat sortzeko. Orduan gero ba, Hector saxofoi jotzailearekin eta Xabirekin harremanetan jarri ginen eta bueno, ba, taldea martxan hasi zen, ez? Ba, bizkat, bai, Diego eta biok gara kuadria berekoak, bai. Tafaiako gara biok. Eta ba, lehenik ere beste talde batzuk izan ditugu, rocka, rock inguruan, inguruko musika jorratzen genuen. Baina ja, nahi genuen ere pixkat aldaketa bat, ez? Ni Diegorekin hitz egiten nuenean, ba, pixkat nahi genuen estilo desberdina jorratu, ez? Batez ere, ba, publikoari dantzaraz izen gure burua, bai. Trokarekin publikoak ez du dantzarik egiten. Oh, ja, hemen Euskal Herrian ez da asko dantzatzen, ez? Taldea dira oso rockeroak eta oso kaineroak, eta, ba, ere uste genuen hortik pasa ginela, ez? Eta, ba, bueno, beste formatutan pentsatu genuen, eta aukera ezin hobea, ba, jende honekin, bai, ba, ezea bilatuz, eta... Bai. Ze estilo da zuena? Funky disco jorratzen dugu, esan daiteke hori dela laburpena, baina... Bai. Ia estilo guztiek agertzen dira, diskoan zehar agertzen dira, ba, hori tantatxoak denetatik dago. Bai, azkenean, bueno, ba, musika talde ezberdinetan jo izan dugu, ba, Xabi dio bezala, ba, berak rock taldeetan, nik batez ere, ba, musika klasiko munduan ibili naiz, ba, orkestra sinfonikoetan, bandetan, orduan, bueno, ba, egia esan bost aldekideen artean, ba, ba, denetarik egin dugu, ez, orduan, ba, hau izan da pixkat, ba, guztiak uztartzeko, ba, ezakit, ba, puntu eman komun bat, edo, ba, ezakit, ba, musika klasikotik honan pasatzera, aldaketa? Bueno, baina azkenean, musika, musika da, ez, nire ustez, bai, ba, musika ona, da, musika ona egitea da interesgarria. Estilo azkenean, bueno, ba, gustokoago izan dezakezu bat, ala beste bat, baina interesgarrienean nire ustez da, balik eta musikarik onena ezka egitea. Eta abestiak sortzeko orduan nola egiten duzue? Ze azken finean bost kideak oso musikariak zarete, ez? Bai. Eta ados jartzeko edo nork komposatzen ditu eta nork jartzen ditu letrak? Bueno, ados jartzeko zaila izaten da, baina lortzen dugu, zakegu nola, azkenean lortzen dugu. Bueno, hitzak ba, Diegok egiten ditu, ez, abeslari eta gitar jotzaile hori beti, eta gero, bueno, musikaren sortzaile nagusia berara ere, bai. Ba, askotan lan egiten dugu, ba, batek ideia musikal bat du, eta hori garatzen saiatzen gara, beste askotan, ba, agian batek ekartzen du, ba, ideiaia garatuago bat, ez agian abesteaia itxiagoa, eta horren egunoan lan egiten dugu. Bai. Gero entxaiotan beti sortzen dut, nik hau aldatuko nuke, nik hau aldatuko nuke. Bai, egiturak aldatu eta haizeak sartu, non sartu, non ez. Eta bizkat, nire partez baterian ba, bizkat erritmoki ba, aberaztu edo bai, txukundu. Bai. Eta ikatzen du ideia, baina gero
ba, moldeatu behar da pixka bat, ez? Eta hori da, bosten artean egiten duguna gero, ensaiotan, eta... Bai. Eta Fredirekin ere egin duguna, grabatzeko orduan, diska grabatzeko, berak ere lagundu digu hortan. Gure ideiak batu genituen, eta ideia batzuk atea ziren, osea, bestiak geratu ziren era batera, baina berarekin, ba, berak ere begiak ireki dizkigu, ba, zenbait kantetan, zen, ba, guretzako oso polita zen jotzeko, baina gero entzuteko, ba, ez zen, publikoaren gan ere pentsatu behar da pixka. Kanpoko iritzi bat, ba, ez eman dizu. Kanpoko iritzia oso ongitorri zaigu, bai, kasu hartan. Bai, Freddy da Freddy Pela, ez, ba, gure diska grabatzen aritu dena, eta baita ere, ba, ekoizpen lanetan ibili dena, ez, bor, bere estudioan grabatu du hor, Beasainen, ez, bor, joko estudioan. Bai. Eta, bueno, kontzertuak ere eman izan dituzue, osea, ez aurten, baina pasaren urtean, ez? Bai. Horten egin izan ditugu Burlatan, Ekainan, baina bai. Diskarekin izugarrizko lan izan dugu orduan ba, gutxiago egin ditugu, abia guztiago pasatzean baina egin goitugu gehiago, baina nian zadidez zenbat kontzertu gogei, baina gehiago egin genituen. Bai. Eta ze publiko mota gerturatzen zen gehien? Badagorrela ez dakit perfil konkreturen bat? Ba ez, kuriosoa da zen. Denetarik ez. Denetatik da hartzen da kontzertuetara, bai. Denek esaten dute, bai gazteek eta helduagoak ere dinak, esaten dute gustoko dutela musika mota eta... Super. Edat kritika positiboak beti. Bai. Edo agian negatiboak ondira eta aztu ditugu, zaitu bai, ez, baina orokorrean bai positiboak. Ez, eta zuz egun askotan izan da joan kontzertuetara eta jendea harritu. Harritu izan da, zen. Ba, estilo hau ez da asko ikusten hemendik. Jaietako kontzertuetan eta txotnetan eta inguru hortan ez da holako musikarik entzuten, orduan eskertzen dutela esaten dute. Nei behin baino gehiagotan hola esan diate bai. Eta lortzen duzue zuen helburua, hau da publikoa dantzan jartzea. Bai, lortzen dugu bai, bai. Ez denak, baina bai, lortzen dugu bai. Bai. Jende mugitzea eta batez ere gurekin parte hartzea, ez? Ba, saiatzen gara Bai, zuzenekoetan ere ditu jolasak, ez? Hori da. Parte hartzen, behartzen dugu publikoa parte hartzera, bai. Adibidez, edo ze modutan? Ba, esaldi desberdinekin, planteatzen diegu esaldi batzu, beraiek guk markatzen dugunean esan badituzte esaldi horiek, guk ere dantza egiten dugu, kanten bitartean, eta saiatzen gara beraien gan, ba, pixkat inziditzen. Bai, lelo bat daukagu, hori da Panda Powerra. Eta, no, saietzen gara, bai, jendeak esatea, ba, Panda Powerra gustoko dut. Eta, no, hasten gara, ba, musikaren mitartez, ba, guk jotzen dugu eta besten dugu, eta saietzen gara, beraiek erantzutea. Ez, eta, Panda Power da, diskaren izen burua. Hori da, bai, bai. Eta, kontzertu osoan zeharko, da, lema. Hori da. Eten gabeko, bai. Eta zer esan nahi du, zergatik Panda Power? Ba, da, bueno, oinarritu ginen, ba, Banksy margolari, bueno, artista britainarraren marrazki batetan, ez? Eta bertan, ba, panda bat agertzen da, eta horren leloa da, izan zaitez, panda bezala, bera, beltza da, zuria da, eta xiatarra da. Onda, arrazakeraren kontrako, ba, ez, ba, bai, bon, mezu bat, bai. Eta, bueno, ba, gu ados gaude mezurrekin, baina horretaz gain, uste dut, ba, gure taldearen izaera oso ongi islatzen dugu, ez azkenean, ba, esan dugu bezala, ba, musika mundu desberdinetatik gatoz, eta azkenean, ba, bakoitzak bere belztasunak, bere zuritasunak, eta bere asiatartasunak, ba, ekartzen ditu, eta azkenean, bueno, eta horrek eragiten du, ba, denok, ba, panda bakar batek bezala, ba, funtzionatzea, ez. Eta superazit izena, lehen ez dut galdetu ere, zergatik da izena. Bueno, ba, ez dakit izena, bat egiten du dantzaraztearen kontu horrekin, ez? Osea, publikoari nahi dugu azidoa beti pentsatu dugu, ba, musikaren, gure musikaren islada dela ere. Azid, ez dakit nahi zan hori, baina azido mundua, esan nahi du, hasiera baten ere genuen pandaren itxura gertzen zen, baina fondoa zen tripi batena, bai. Tripi azido batena, orduan hortik dator pixkat ideia, izenaren ideia dator hortik. Baina da, dantza arazi arena eta musika, ba, pixkat azterera, osean, ez dakit, azan, baina. Bai, Erreakzio bat, ez? Bai, erreakzio bat, ez? Bai, erreakzio bat, bai. Eta kolore oso biztiak erabiltzen ditugu, arra dira honez, bai.
Eta baduzu horrela talderen bat inspiratzeko orduan edo zakit, zuen estilo antzekoa lantzen duen talderen bat edo? Bai, bala, historikoak, ba, badago Tower of Power, uh-huh. Earth, Wine and Fire, ba, geleraz dakin norbait, badago, ba, barkatu. Eta gero, ba, bilago, ba, Fundación Tony Manero, Ofunkillo, bai. Bai, hemen inguruan, bado de taldeak ere bai, gutxi, baina Acido C, gontzen garai batetan, ez gari zuten, hemen ere, badago, Comando Funk, Iruñan, bai. Bai, badago, bat gintzuteko, taldeak bat. Eta diska honetan zenbat kantu egongo dira diska berri honetan? Amar kantu. Amar kantu eta bat euskaraz? Bat euskaraz. Zuzenekoetan beste bat jotzen dugu ere bai euskaraz. Baina grabatu bakarri grabatu dugu bat. Eta gero zuen aktuazioak ez dira oso informalak eta mugituak bezala. Hori nahi eta bilatuta ez? Bai, bueno, divertigarra izatea. Baina, divertigarria, serioa alde bat, baina serioa aurpegi serioa, baizik eta, bueno, ba, guk gure lana egite saietzen gara, ba, kalitatezko kontzertu bat ematea, baina batez ere, ba, jendeak ongi pasatzea, ez. Jendeak ongi pasatzen badugu, ba, guk ikusten dugu eta guk ere ongi pasatzen dugu, ez. Baina agian ikusita ez zuek eszenatokian gero kontrastatzen du pixka bat, zen letrak berez nahiko serioak, bueno, kritikak dira gehienak, eh? Gehienak, bai. Bai. Bu bilatzen eren musikalde batetik, izatea oso mugitua, baina ez genuen astu nahi, ba, letren aldetik, bai, jorratu bat genuen gaur egun egoera, ez? La nahiko latza dela. Eta Diego gainera letrak egiterakoan ere kritikoa da. Eta guk ere ados gaude horrekin, berak planteatzen ditu temak, eta ez da bere burutik ateratzen bakarrik, berak komentatzen du, zertan nahi dugun itzegin, beti komentatu izan dugu. Baina bai beharrezkoa ikusi dugula. Hori bai, badaukagu batez ere kanta bat oso positiboa dela, eta ere esan dugun bezala, Panda Powerra dabil kanta, osea, kanta guztietan agertzen da. Kanta ere kritikoa baldin bada ere, badauka bere kutsu ba, positiboa, ez? Dere, beti sartzen dugu... Itxaropena. Itxaropena beti dago. Eta bideoklipak ere badituzue pare bat, ez? Bai, diskonetarako, ba hori, bideoklip bat eterogu, Sus Manzanas, eta gero, diska grabatu baino lehen, beste hiru kanta grabatu genituen hemen estudioskan, Alberto Porresekin, eta, bueno, ba, grabaketa horretako abesti baten, ba, bideoklip bat egin genuen, ba, estudian bertako irudiekin. Beraz, ba, orain azkeneko diskoan profesionalagoa, edo, bueno, esan edo, beste motatako bideoklipa, ba, eh? Bai, bideoklipa, bai. Ja, bi dantzari eta aktore, ba, ditute, dantzari eta aktoren papera, eta gero gu agertzen gara, baina historia baten inguruan agertzen gara gu, diotzen ez da, ez gara asko agertzen. Intentzioa zen hori positibismo hori agertzea eta batez ere ba, letraren inguruko historia hori ere bizkat susmatzea bideoklipan zehar. Bai, bai. Eta diska berri hau non eskuratu helko da? Ba, oraingo ostiralean zuzuelo. Eta gero... Eta larun batean ta faian. Bai, eta gero salgai jarriko duzu. Bai, banatuko dugu taberna desberdin, puntu desberdinetan. Bai. Bai, Iruñan eta Tafaian, azteko, baina hain gozez dugu erabaki Iruñan bai. Adibidez no jarri. Ira, iragarriko dugu. Iragarriko dugu. Bai. Entuz, lan handia izan dugu guztio martxan jartzen, baina horretan ari gara. Eta etorkizunera begira ere kontzertu gehiago egingo dituzu, ez? Bai, bai, noski, bai, hau egin eta gero. Bai, ditugu, bai, ditugu, batzu, hendik ez ditugu plazaratu, baina egonen dira gehiago. Eta jarraituko duzue abesti berriak sortzen? Hori da, bai. Estilo beraren barruan, ala baduzue pentsatuta igual zerbait desberdina egitea? Oinarria hau izango da, ez, disko eta funky, azkenean nortasun bat mantendu behar dugu, ez? Horrek ez duzen nahi, beste guztiak, zehazki estilo, zehatz berdin batetan egin behar direnik, baina bai, pentsatzen dugula, mantendu behar dugula. Disko honetan, Amarretatik, ba, bueno, laburpena izan daiteke funkia eta diskoa dela, baina ere bat dago kanta bat dela balkanikoa eta beste bat dela bat jotzen dela bizkal rap mundura eta
Ba bai, desberdintasun horiek ere agertzen dira diskantzean, osea, ez gara horta funkira eta diskora izten, osea, benetatik joratzen dugu. Eta zer nolako harrera espero duzu, izango duela diska berri honek? Ba, oraingoz, atzo, bai, ez? Atzo zintzilikatu, asteartean jarri genuen bideoklipa. Asteartean goizan jarri genuen bideoklipa eta harrera oso oso ona izan ari da. Espero baina nobea, eta bai, elkarrizketak eta telebistan ere agertu da, eta bai. Beraz, ea bihar eta etziko kontzertuak ere jende asko gerturatzen den. Hori, espero dugu. Ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzuen, ala bestela jatiko dugu bideoklipa. Ba, jendeago etortzera Zuzuelora, ostiralean, ondo pasatzera, dantza daiteko gogoaki. Eta banda power. Hori da, gure da. Gero, bueno, eskertu nahi dugu ere, ba, diskan parte hartu duen jendea, ba, Jose Namarkoren trompeta jotzailea, Silvia Pérez eta Nere Arbiti abeslariak, eta gero Freddy Pelaez bera, ba, teklatuekin, eta bai. Bueno, akordeoia ere jo du abesti batetan. Eta grabatu dugu dena, eta aguantatu gaitu. Hori, eta gero bideoklipan parte hartzen dute, ba, hori, ba, Esti Garzia, eta Karol... Esti eta Karol, ba, asko eskertzen diogu, ba, diskan parte, bideoklipan parte hartu izan. Ba, osongi. Orain jarriko dugu atera duzuen azken bideoklipa, Susmanzanas, ez da? Susmanzanas, ja. Baina gustatzen zaien ikuslei. Espero dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zuei. Llenos de cosas sin sentido.